Oraing guri pixka bat gorputza mugitzea tokatzen zaigu gure ulkian besterik ez bada ere eta hortarako animatuko gaitu den aldira egiten duen bezala Mikel Bringas ezkarrazte Leon Tonguetorri. Azalean Zer mauz? oso ondo. ondo. Ekan, beti eta gaur konbidatu batekin Hoiana Pagoagarekin Hoiana Artzaldean Tonguetorri zuri ere Eisho. eta zure gomendio ere gorputza mugitzea. Bai. E, gainera Hoianak oso gauza bereziak kontatuko dizkigu baina Mikel mugibilia aurkeztu genuen Aurrekoan. aurreko aldian mm -hmm. geroztik ere entzun za ditut bai irratian, bai batera eta bestera e, mugibili, interneteko toki berri bat, eusko jaurlaritzarekin e, aman komunian lanean martxan jarritakoa, gara batean ibiltariak zena e, aberastu, haunditu, gizendu, zabaltzeko, ibiltariak erean dago, eta bon, azken batean nahi duena da danok mugitzea, e, bai oinez, bai bizikletaz, bai patinetean, edo bai edo zer gauzatan, eta aurkitzea danok euskal herrian edozein lekutan nun mugitu gaitezken eta zer daukagun mugitzeko. Horrela, la, lagur eh, bildu esan. Ondo lagur bildu duzu eta egia da lehenbiziko pausotan e, saiatzen ari gara ezagutarazten mm -hmm. proiektua, berria izanik jendia ezagutu egin behar du, lehenbiziko pausotan baita ere gure interes berezia da kirol antolatzaileek gehien bat ezagutzea da, tokia libre izanik elikatu egin behar da, <gulita> eta orduan gure alegina momentu onten, ba, gehien bat, ba. klub, federazio, udal, gimnasio, enpresa ezagutze horiekin mm harremanetan -hmm. jartzen, Jasotzen ari garen arrera zoragarria da, bai. nik uste, jendea ulertu duela tresna erabiltzerreza dela, ez duela lanik, e, lana handirik eskatzen elikatzeko, eta, bueno, momentu, lemiziko pausu enten, oi da, gure lana, ez? Beraz, lego raztea. e, balorazioa? Oso ona. Oso ona. Oso eta, eta, eta ez bakarri buegunean. E, oso posi da, gizarte zaretan ere, jasotzen ari garen arrerarekin, urtarrilan esateko Facebooken irurun mil, iru mila izan ditugu, ikaragarri, ba, bain proiektu txikia izanik, mm -hmm. eta posposi gaude ez, eta bueno, ba, e, edo, elkarte guzi hauen, hain bueno, ain, ain anitzak izanik guztiak ez, ikusitat eragustitako erakunde daudela parte katzen, e, parte hartzen e, proiektu enten, ba, gaur nabarmendu nahi genuen e, zehatz bat hain zuzen ere, bueno, ba, e egalak e zentrua, ez, donostin kokatuta dagoena, egia da, oso kokapen berezia dula, donostiko bihotzean bertan dago, kontxan bertan Biosearen dago. Bihotzearen bihotzean. Ba, izalazio bai, oh, zoragarriak ere bai, baina ez dugu egunia, ekarri horren ati, baizik eta oso lan berezia dutela, oso esparru berezi baten, ez. Bai, eta egalakek, e, e, oiana, e bueno, besteak beste, e, edozein persona, edo baldintzatan, edo zein zailtasun dituela e, zuen ganatzeko gaitasuna daukazuelako. Irisgarritasunean urrats apartekoak eman dituzuelako, uh -huh. esango genuke Europan bakanak zaretela, bakanak, bai. eh, bakarrak ez dugu esango ez gera inbeste da usartuko, baina bai bakanak, baina gainera e, danontzako tokia dagoelarik, e, hau da ez gaitasun bat daukanak ez duela zertan gaizti sentitu behar, dagoelako, e, bueno, ba, ez daukanarekin batera, uh -huh. eta, eta bueno, bueno, oso proiektu anitza dalako zentzu hortan. Bai. Konta bat. Bueno, azken batean em, guretzako jarduera fisikoa eta okirola, em, ba, ongizatea eta osasuna lantzeko tresna da. Horrela erabiltzen dugu eta horrela bizi dugu. Eh? E, eta hor dut, da, e, bestadetik ikusita eta sensibilitatea hori dugu ez. E, pertsona guztien eskubide bezala ikusten dugu, osasuna edukitzea eta osasuna hon bat edukitzea. Beraz, e, ba, bi gauza guztartzen ditugu eta esaten dugu, ba, pertsona guztiek eduki beharko lukete eh, aukera. aukera e, kirola egiteko, jardura fisikoa egiteko, horrek osasuna hobetzen duelako. Eta hori hortan ir, gabiltza, bueno, saiatzen gara nada, e, bai desgaitasunetatik desgaita, o sea, abiatzen, ez? Dituzun gaitasunak erabilita... Gara dauzkagu gaitasun batzuk, asko edo gutxi. Hori da. Eta horietatik abiatzen, eta gero gainera, hori. dauzkagun gutxi horiek komunean jarri genitzake, hori bueno, da. ba, gehiago edo gutxiago badagolako beti mutur bat non heldu ezta Hori da azkenen bilatzen daguna hori eh? esan dudana ez Az, eh, osasuna sustatzea dituzun gaitasunetatik abiatuta azkenan agian ere gaitasuna batzu dira eta zureak handiagoak dira baina baizuk eta jarduera fizikoa eginez, gure osasuna hobetuko dugu. Hobetuko Eta horretarako e, zer gaitik banatu pertsonak. Oza, arte pixkaten paradigma hori izan da, ez? Pertsona batzuk alde batetik, beste batzuk bestetik, ez? Ba, pentsatuta edo helburu desberdinak zirela, edo behar desberdinak, eta azkenean ez dira horren desberdinak. Ja espazioa bera, espazioak berak, ba, imentzen baldin badizu em, pertsona guztia elku berdinean egotea, eta egalakin hori ala da. E, ba, profesionala falta zaizkizu. Profesional horiek baldin badaukate txipori buruan, eta baldin badira gai ez zure, ez zure gaitasunetara gauzak egokitzeko, Ba, ez dago batera erazorik denak elkarrekin ibiltzeko. Ez dago erazorik denak elkarrekin e, ibiltzeko, baina zuk esan duzun bezala behar dira baliabide batzuk. Baliabide batzuk, egoki, hitzapen batzuk ere bai, seguru bai. aski, e, bueno, ba, ba behar direlako, edo behiltzeko, edo, edo bai. mugitzeko, edo dena delakorako, eta gero behar dira e, profesional batzuk, jakingo dutenak, ez gaitasun horretara iristen eta bat egiten ez gaitasuna dutenak eta ez daukatenak bai. nola baita esateko. Bai. Zer nolatako ez gaitasunak dira batzere e, jasotzen dituzu? dituzuenak edo zuen gana iritsi direnak eta ze trebetasun eskatu dizue zuei e, bat egin alizateko bertaratzen diran guztiak? Bale, bueno, ze desgaitasun mota oso zaila dara entzutez, azkenean benetan oso desberdin dira. Oso desberdinari Izan ere, e, bari, guk ateak zabalik ditugu eta egiten duguna da, e, bueno, talde multidisziplinar bat e, kontatzen dago, ez, bat kilol mediku bat, fisioterapeuta, osteopata eta gero kirolteknikariak. Batzuk e, eh, espezialduak e, eh, desgaitasunetan eta bar, baina beste batzuk e, eh, egalaken ere zumba eta TRX eta horrelako... Be, be. Espinin edo oh, Egiten dugu ere bai, eta horre bai mintzen dugu. Orduan, ba esaten duan bezala, alde batetik e, eh, medikuaren eta, eta fisioen eta teknikari berezi batzuen ikuspunto horrek mm -hmm. eh, baimentzen bai dizu, Beste esparrua handiago batean lan egitea. Mm -hmm eta esparrua hundiago horretan e, normalean kabide izaten duen tokia e, jendeak egalaken ere badauka aukera ez dakit ba galdetzeko aizu eskemen mimia jarri zait edo dena delakoa e, bai normalean e, desgaitasun bat baduzu bat, bat batez ere baina guztiontzako dago zabalduta medikuaren gati pasatzen dira eta medikuak e, len, lenik biziko gauza Arazorik eduki ala ez, berak egiten dizu preskripzio bat, eta esaten dizu bazuri, komeni zaizu, ba, nerustez, elburua behorratu alko zirituzke, eta era honetan egin barruzulan. Informazio Beraz, egalak eran hor joate malin bada, ni joate malin bada, ezen bai. lehenko medikoaren gana Bai, bai. Eta medikoak ikusiko du, ba, osasuntzun nagoen, ze maletaren joko esfortzu egin dezake dan, oh, zure, zure gaitasunen arabera, Nira informazio hori teknikoa. Edo tekniko lesio bat badaukadan eta lesio horren arabera komenizai gauza bat egitea, edo beste bat egitea. Eta nedi bezala Mikeli, e, oso mugibili dan honek, baina agian euskalo baute duen. Badu, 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 eh, badu, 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 agian badu, badu. zerbait. Eta horrela, zerbait mundu guztiari. Mundu guztiari, eta uhum. batzuk, hori e, ba, arazo izango dituzte, beste batzuk gutxiago. Bai. Right. Baina azkenean, e, horrela eginda, lan eginda, informazioari teknikoengana teknikoen gana, iristen denez ere bai, right. bai, teknikoak berak ere badak, ze, ze lan mota egin dudan bakoitzarekin. Egalak, e, palin manago, egokitutako kirolerako gipuzkoako federazioak, diputazioak, udalak, et, eta egalak fundazioak osatu bezuen proiektu bat da, ez da? Bai, fundazioa bera, e, zuka ipatutako iru iru hartola horiek bai. parte hartzen dute eta orduan bueno, proiektu zabal zabal bat da. Hori da, horre egalak zabali fundazioa sortu zuten eta egalak zabali fundazioa da egalak kirol zentroaren mm -hmm. e, ardura, arduraduna ez, e, nabuzten da, beraiena da, mm -hmm. Jabe, jabeak. Jabeak dira beraiek, zerbaitetan badago zerbaitola berezia iruditu zaizuen jo, gaitu behar izan dugu honetan ez gaitasun honi erantzuteko. Ez genuen uste hontan aritu beharko genu geni, baina behire ikasi dugu, ba, ba hau egiten, ez da zaigulako ez gaitasun berezi batekin, eta hori arrekin bat egiteko, ba ez da beste ere erakutsi diegu hau, ze pentsatzen dut, ez bai. gaitasun hori ez duten pertsonak ere, ba pixka bat ikasi beharko degula, ez gaitasuna dutenekin bat ba, egiten, bai, bueno, eta, gu, ez, da bakarrik e, hilaran egotea. Karo, ireki aurretik e, gure profesionalei eta ikaskuntza batzuk egin eman genizkien, mm -hmm. ba, pixka bat e, desgaitasunaren inguruan, ba, zer diren desgaitasuna, ez de mota, mm -hmm. E, zein diren praktika era onak, zein ez, eta bar, hori dana bai jorratu genuela. Gero egia da, batzutan iristen direla kasu bereziak, ba, sindrome pitxin-pitxin, bai, ba ez dakizuna, bai. ez? E, ba, medikoa berarei informatzen da, pasatzen digu jakin beharreko kontuak, batez ere pertsona horrekin egongo diren profesional hoiei, uh -huh. eta horren ara, ba, guzti hogeaz ikasten gutxinaka gutxinaka, eh? Eta adibidez, pertsona bat gorra balima da, ez balima duen zuten ze agindu ematen diran e, klase hortan? Ba, eukizan dugu. dugu. Itxu, e? itxu gorro bat, itxugor bat, mm -hmm. kardiobox egiten, eta espinin egiten, eta pilatesa egiten. Eta lortu zuen, noski, bai, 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 azkenean monitorearekin adostu zituzten e, ikutze bidezko Agindu aginduak, eta horrekin ba, moldatu ziren. Gero, hasi e, gera baita ere, ba, zein hizkuntza ikasten, e, baina, bueno, azkenean gauza oso komplexua dira, eta, eta hortan gabitza, baina... Baina bai da azkenean hori da gure aldetik handezberdina dena, ez inklusioa horrela egiten dugula. Iriz temada pertsona bate itxua eta normalean leku askotan esango dute, ezin ez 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 egin, ai, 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 bai, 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 gura, bai, geratu zure etxean. Zuenean bai, zuenean asmatuko dezuen nola. Claro, egin barko dugu. Eta izkuntzatan ki... ere askotan bai eskarrik asko kontuz, nahi kotxe izaten dira, <laughs> bai. eh, gero aurrera jarraitu izateko. Egalak kontxaren erdian. Berta bai. Bertara joareko. Ka, kanpoko eredu batzuk ere aztertu zen e, sortu baino lehen, direki baino lehen, hemen e, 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 nola baita entzindari zarete, baino kanpoko Mai. eredu batzuk aztertu zen dituzten, ez? Ba, e, egon ginen begira, baina gehienetan ez dugu topatu lekurik hola inklusioan lan egiten denik. Hmm. Bai topatzen dituzu e, ba, leku oso punteroak, ba, desgaitasun fizikoa duten entzako lan batzuk egiteko, ergoberazio lan batzuk egiteko, mm -hmm. edo hori ez, oso zatikatuta dena eta horrela inklusian… Oza, espezifikoak bai, baina inklusioa izan Hori da, inklusioa, azkenean, inklusio, inklusio bizi hori, eh, askotan uste dugu ez beste herri aldeetan Europara begiratzen dugu eta azkenean, mm -hmm. ba, hor seguro ondo bat dago hora. dela, ba, ba normalean ikuspegi hori ez dute horren, horren argi buruan bueno, ba, Euskal Herrian badaukagu, donostian dago, eta urrats garrantzitsua eman duzu, eta pentsatzen dut gainera, kasu berriak sortu ala, eta ezagutza berriak sortu ala, guziak barneratzen joan gozaretela. Hori da gure, gure. Ze gauza interesgarria. Bueno, jartzen dugu beti nola baiteko erronka bat, Mikel, eta orten ere jarri barko dugu ezta. Bai, e, zirikatuko ditugu, pixar. Zirikatuko ditugu ikusleak, e, bueno, animatuko ditugu benetan mugitzea eta lehen egiten genuen bezala altxorraren bila jolaza, ba, berri zerea hasiko beha. E, baina oen, oen, kontan, ba, benetako saria izan gute, ze hain zuzen ere, bueno, ba, GPS galdu bat, eh? Uh -huh. e, oida ez... Eskaintzen Erakutsi ondo, eh? Zer, gutxi, gutxi erakutsi dezutean ikuste ez, la... Baina <laughs> benetan erakutsi behar dena da funda. Funda. Zer, oda, ah, Zer, hau da, diskutatuta dagoena. hau da, hor... Honen bila junberdia. Honen bila junberdia. Eta gaina, bai. bueno, ez dakit ikusterik egun, baina... Bai, zaiatuko gara, eh e, argazki bat erakutsi nahi dut, zeia pista bat ematen dugu bitartez, dana den, mm uh -hmm. -huh. E, pista. bai, telefonotan jartzen bali badute mugibili.euskadi.es, bi minututan izartuko dut eta hortz izango dute hobeto azterteko uh -huh. e, argazkia. Zein behar da? Ba, honen bilakun behar da. E, eta hor pista hortan, bueno, bi marratxo hiek azalten dia, zenbaki bat. Entzun hori Euskal Herrian dago? Bai, Euskal Herrian dago, eta egin e, behar da honen bilakutia, e, webunean, programan doren pista gehiago jarriko ditugu, gero eta garbigo seguro, azte bururako, azte bururako seguro... Ja, jakiteko mm, moduan gaudela, bai, ia, ia, gero, gero, gero eta rexau. Da, eta honen barnean, galdera bat aurkituko gute, galdera erantzutzena ematen diguna, jasoko du. Galdera erreza. Oso. <laughs> esker, <alde> esker. <bestela. gülüyor> Iriartean irenean izen izena alde ez dugu galdetuko, baina ba, hantzeko zerbait. Hantzeko zerbait, e, gauza da errezkat. Oso hongi, ba, saria izango du e, mugibilin sartuta pista oh, gehiago, ona etortzen zaretenean beti gogoratuko dugu, oh, Mikel Berengas askerrek asko gure genitzatearetik, <laughs> e, e, torri berri zelen bainen, eta e, oiana, oiana pagoaga mila askerreman ezin <laughs> duzu narkibideen oso interes garria izan da benetan, segi lan horretan eta askerrek asko gure gana Oriana Pagoaga eta Mikel Bringasek mugitu arazi gaituzte pixka bat,